horiek, ire ibilbidea jarraitzeko. Ikin nuan aurren harri jasotzen, ibili, eta geho boxeo nazitzen, ezta? Ni dan aldrebes indizki gauza. Dan aldrebes. Zeatik amesatezu aldrebes? Bueno, eske hogei urtegin izaten, hogei urtegin pentsatzen forma batea, 40 egin bestea, eta 60 egin bestea, ezta? Ondurre pentsatzen mundu janbiar genula hogei urtekin, da ondola gatu nintzen harri jasota kontraio gabe eta aloa gatu nintzen, bose hona zirri, eta launak eba, eta autua, eta, bueno, hasi ginuanan, geotartien soldauzkare bai, sekuestrua, vale. Eta 4 urte pasan ezkin, profesional bezala inizkin, 33 konbate. Ostras! Eta... Bat urtean? Lau bat urte, bai. Hori desente, ez da? Azkeneko urtia pasan nini Parisen. Vale. Parisen, hango lizentzit egin hau nioan. Eta ondo esan entena, amasei irazi, 6-0, eta gentzeu galdu. Vale. Eta esan itxone buru bai. Iñaki, bueltatu berriz harria, porque... Eta ala bueltatu nioan. Eta itxin nioan jasotzea barrioik. Zenten, eundala horita bosteko. Vale, oza, hori gero pasatu ban ordia. Bai, bai. Eta, bueno, kombate horiek, pixkat boseo eta zitzingo jau. Ze arerion kontra izan nituan hola kombate gorrak, baten bat ezauna, o ze biltzitan hemen Euskal Herri mailan, Estatu mailan, Europa mailan? Europa mailan ibili nioan. Eta zeneko 25 kombate egin nitunak, Parisko lizentzi egin nizkin. Eta, baina nik ikusten harri egin, etxien egiten una, normalian, plazan egiten da. En cambio, zeakin, ez da, boseuan, etxien egiten una, etzaiaken ateatzen. Eninuan ikusten guztua. Hombre, hor egila esan, boseuan entrenatzekena eta hor iotzea izenean, holtza gainea, hor... Ni beti izaten holtza gainea hilotzenean, jende mordoska duten barrun, eta azkenian gatzen ditu 3. Kontraioa, eta zuri zantzita dona. Bai, eta eu. Han kampana jotzeunean, argi. Argi, ez da? Esku bazbare gora. Bai, ez da? Lehen alauan, da guaina ala ikusezkit, oitanak. Bai, ez da? Gorra dek, bosu badek oso gorra. Oso gorra, ez da? Oso esplosiboa, oso... Esplosiboa, bai. Bai, eta gero... jipoia jaso, eta errekuperatu, eta golpiak, eta ez da? Hor, eman ezkeo, jaso initek. Bai, dudik gabe. Dudik gabe. Eta sortia saltotan, gutxina jotzen nage, ateatzeiz, markatu da ateatzeiz. Bai, ez da? Zer guango horrena hor? Muturreko golpiak, gibelekuak, zerrekin sufritze guan gehiena? Hombre, behin hilotzenien da, azeizenien boseuan, da jaikusten dek, lehenbiziko asaltuan jaikusten dek, hombre, hori iratziko ziak, eta horten dek pixkat. Eta bizkat egoten dek, preparatuta bani mago, ondo bat ezen dek, aguantatu ondo iten dek, hori bai. Eta ire puntu fuertia zein nuan gatxua... Neria krotxe. Krotxeta, pam, bai, Ezker eskubio, eskerra... Ateatzen dek gainamen dana anketik ateatzen dek, golpia. Bai, banka, zeakin. Ni uste kirol guzik, ja, ze kirol da anketik indarra ez dan ateatzen, osea, beti, ja, kirol guzik, ja, anketik. Gorputz guztia berri, ez da? Bai, eskuak hankakin bakarri, baina gorputz, azkenian gorputzeko... Gorputz egiten dana launtua, noski. Eta adibidez, konbate horietatik, ze oroitzapen dazkaek, zein ditu izan dituen konbate kutsunak, ozein izan duen konbate gorrenak... Hombre, gorrena ni bazakat Marsellan jogatu nuna. Gorrena baino ere, gorra guan, eta gero pasazizkien anenotak, ez da. Trena gaintxakan, komatia bukatu, eta setxun trena galtzaile emantitzen puntuta, galdu ini gaina, hori rekonozitzit. Eta, ja, nitxoan, nehen zeakin, gelak eta jarrita hemen, eta sartu ginoan trenea, ez egin nioan, da, ez zitula numero dut hartu zeak. Eserlekuak. Eserlekuak, ez zitu hartu. Eta ondur, atxa eta pasilun. Marsillatik gan, Pariseño, nizema pardon atu nun. Pardon, monsieur. Pardon, eta dana gaine bidetzen zitxan hola, eta nire zeharrekin. Jendia, honekin kontuz, eta? Eta holoko anedota batzuk bai.